Eragina duten aurkezpenak. Ongi etorri bideo honetara. Bertan, inpaktuzko aurkezpenak nola sortu ikasiko duzu. Hau da, interesa piztu eta mantendu ikusten ari diren pertsonen arreta. Aurkezpen batek helburu askotarako balio dezake, adibidez, informatzea, datuak edo emaitzak azaltzea, nola komentatu zure sailaren txosten ekonomikoak. Konbentzitzea, entzuleak konbentzitzea zure ideiez, nola saldu produktu edo zerbitzu bat. Prestatzea, prozedura edo ezagutza bat irakastea, nola irakatsi sukaldeko tresna berri bat erabiltzen. Motibatzea, erreakzio bat eragitea, hala nola, zure elkarteko lankideak ekitaldi bat antolatzera animatzea. Garrantzitsua da zure aurkezpena egiten hasi aurretik, zure helburua zein den pentsatzea, horrek gidatuko baitzaitu bere sorkuntzan. Zein da aurkezpen baten oinarrizko egitura? Hasiera, zure burua aurkeztu eta interesa sortu. Garapena, 3 edo 4 ideiak argi eta labur aurkeztu itzazu pantailan. Aurkezpenean, zu zara alderdi garrantzitsuena azalduz eta garatuz. Itxiera, labur bildu, zure datuak eman eta zalantzak argitu. Gakoa laburra izatea da, funtsezko ideiak bilduz, testu asko erabiltzea saihestuz, arreta jartzeari utziko baitizute, irakurtzen ari diren bitartean. Horiek sortzeko, tresnarik ohikoena PowerPoint da, eta gainera, erabil ditzakezun plantillak ditu. Nola egin dezaket aurkezpen bat PowerPointekin? Bat, ireki PowerPoint eta aukeratu Nuevo. 2. Bilatu gaiari egokitutako plantilla bat, erreparatu koloreei eta estiloari, hautatu eta sakatu Nuevo. 3. Lehenengo diapositiban, idatzi izenburua eta azpititulua hitz gutxitan. 4. Ideia bakoitzarako, erabili diapositiba bat. Txertatu menutik sortzen dira eta hainbat diseinu erabilgarri agertuko dira. 5. Testuarekin, irudiekin edo bideoekin batera aurkez ditzakezu. Horretarako, erabili txertatu menuko aukerak. 6. Aldatu koloreak eta iturriak diseinua fitxan. Iturri irakurgarriak eta tamaina handikoak erabili itzazu. 7. Gorde zure fitxategia, guardar sakatuz, edo Ctrl+G. Aurkezteko orduan, kontuan hartu aholku hauek. Aurretik entxeatu. Kontrolatu zenbat denbora behar duzun eta egin itzazu behar dituzun doikuntzak. Aurkezpenean irribarre egin eta batez ere naturala izan. Zure entzulegoari hitz egiozu, sustatu interakzioa eta ziurtatu ulertzen zaituztela. Trikimailua. Hasi aurretik urduri jartzen bazara, edan 3 edo 4 urrupa arnasa sakon hartu eta irribarre egin. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.